Musealiak 12, Beirako printzesaren erretratua. Maria Teresa Bragantza edo Beirako printzesa lehenengo karlistaldiko Don Carlosekin 1838an ezkondu zen. Maria Teresa klandestinoki Euskal Herrian bildu zen bere senarrarekin, gerra amaitu arte laguntzeko. Erbestean, Parisko hegoaldean kokatu ziren eta bertan erretratatu zituen Petit de Mervillek. Alargundu eta gero, 1874an karlismoak oinordetza arazo larri bat zuenean berak konpondu zuen. Carlos Zazpigarrena erregegai bihurtu baitzuen. Carlos Zazpigarrena Don Carlosen biloba zen. Carta a los Españoles dokumentuan legitimitate bikoitzaren printzipioa ezarri baitzuen. Batetik, odoletik datorren legitimitate dinastikoa, bestetik, Espainiako zuzenbide historikoaren oinarrizko printzipioak eta legeak errespetatzen dituen legitimitate historikoa. Izan ere, Carlos Seigarrena oinordekorik gabe hil zenean bere anaia Juan bihurtu zen erregegai, baina jerarkia karlistarentzat liberalegia zenez bere seme Carlos Zazpigarrenari pasa zioten erregegaitza, Beirako printzesaren erabakiz. Alegia, Bragantzako Maria Teresaren iritzia erabakiorra izan zen karlismoren ibilbide gatazkatsuan. Didier Petit de Merville Haitin jaio zen 1783an. Bere aita 1785ko esklaboen altxamenduan hil zutenean, bere familia Bostonera aldatu zen. Urte batzuk beranduago, familia Lyonen kokatu zen. Didierrek zetaren merkataratzeari ekin zion bizibidez, politikoki legitimismoarekin lotzen zen bitartean. Honela, lehenengo karlistada ostean atzerriratu karlistei laguntza eskaini zien. Don Carlos bere familia, Cabrera eta beste zenbait burukide karlisten erretratuak burutu zituen. Don Carlosek, esker honez, babesaren bizkonde izendatu zuen 1855ean. 1858an kontsul izateko bidea hasi zuen, eta Frantziako kontsulorde hautatu zuten Alicanten. 1857an aldaketa eskatu eta Frantziako kontsul hautatua izan zen Donostian. Bertan bizitako 16 urteetan bere pintura, zaletasuna lantzen jarraitu zuen, hiria eta inguruetako paisaien irudi ugari eginez. Probintziako lorei arreta berezia eskaini zien, kalitate handiko irudiekin 3 album osatuz. Didier Petit de Merville Biarritzen hil zen 1873an. Foru Aldundiak 2002an erosketa egin ondoren bildumaren difusioa areagotu zen. Lehenik, 19. mendeko albuna proiektuaren bitartez 500 margolan baino gehiago digitalizatu zituen. Foru Aldundiak haren web orrietan jendearen eskura ipini zituen. Hauetatik, Gipuzkoako flora osatzen duten bildumarekin erakusketa virtuala aurkeztu genuen 2007an. 2009an, Zumalakarregi Museoak, Kristinanea Fundazioa eta Boloniako Risorgimento Museoarekin elkarlanean loreak asmatzen aldi baterako erakusketa antolatu zuen. Bertan, margolari frantsesaren Gipuzkoako landaren albumak ikusteko aukera eskainiz.